txiki bat du. Teklatu oketu zinenik ateratzen. Erritmo kasak ere ez. Ez da nire, bajuak ere. Nire gitarra zantzuten. Ezin dut kantatu. Zintzuna kantatu. Ez ba, hotza musikarik gabe ateratzen zen. Itxera zuen dut. Nik ere ez putrako kantatu. Nik ere ez. Ez da nik ere. Baina negarria, gure musika tresnek soinurik ez ateratzea, tira, baina guk ezin kantatu ala izatea. Adiskideok, arazo txiki bat dugu, gure musika tresnek ez soinurik ateratzen, eta guk ez daukagu kantatzen. Norbait zure laguntzeko nahi bada, mesedez, uro da illa. Nadeko. Bai, hemen, ez, hemen da. Zaudi zilik eta izik egin gabe, nizela. Baina zertan ari zara. Zaudi zilik, gazte, moztu bete diaz eta ez dut nahi bezaren zuten. Ez, hemen ez da, ikus dezagun. Barkatu baina, zuna zara? Iso, bestero agiartuna galduko du. Zer galdu? Ez, hemen ere ez da. Hemen ere ez dut uste ezen dagoenik. Aizu, zeren bila zabiltza? Zaudi zilik. Egin baizik edo eta bestean gana errespetatu. Hemen diko jartzen handitzen ari da. Zer, hartutan duzu bilatzen ari zarena? Izilik egoteko. Bai, hemen da. Zer ba? Zaudi zilik. Bai, izutuko naiz, emaskari dut ezak, ez bezitut erantzungo. Aditu? Bai, hemen da. Ez duzu zertzura arkitu, hau musika grabatua duen ordenagailuaren disket bat da. Ikusten, ez du soinurik ateratzen. Aizu, etortok ere gutxeago, mesedez. Inor ez da bere tokitik mugitu. Ara bestera. Honek zer nahiko du? Zaude izilik gazte, zer gertatu da? Musika izan ez dutela dirudi, baina zuna zara. Ni bilategi komisaria naiz, eta hau Uribe nire laguntzailea. Ulertu duzue? Tira ba, zerbait desagertu baldin bada. Galdu edo lapurtu egingo zuten, eta gu ez gaude hemen galdutako gauzak bilatzeko. Hor, bezana, nagusi! Non zeuden musika desagertu zenean, eta zertan ari zinen hemen? Hemen, non nago marmen ba? Komisari jaunari errespetu zitzenik, bestela atxilotu egingo zaitut. Eta zu, non zeuden? Eta zu, non zeuden? Aizu, txuko handia zuen tontoaren ari. Aizu, gazte, oso susmagarri gertatzen ari zara, entzun? Atxilotuko dut, nagusi, atxilotuko dut. Zer deizirik Uribe? Susmagarria eta gainera aginteari aurre eginez, ondo goaz Uribe, ondo goaz, hau akitzen ari da. Orain bai, ala, orain bai. Oraindik ez, lapurraren arrastroak aurkitu beharrean daude. Non ba, nagusi? Musika tresnetan, amplifikagailuetan, non nahi. Hau arrastoz gozita dago, denak atxilotu ditut. Lehenengo aitorpena egin behar dute. Tira, aitor ezazu, itzeri hemetik eta tokira ez zutzen denez badakigu zu izan zarela. Hiltzaileak ere badira, orain bai ez duten hemetik alde egingo. Ez da zuen, baina musika okitu nahi bat duzue ez zaren dezu zegari. Bai? Eta zuztetan ari zara baimen, izan ere zuen konplizia zara, entzun? Aizu, nire lanean ari da. Bai? Eta zein da zure lana? Izan ere susmagarrien artean sartzen zara. Aizu, ni zientifika nahi, eta nire kantukako bai honekin musikaren bila nahi. Nola zu ere musikaren bila zabiltzara, hemen neu bakari bilatzen dut. Orain bai ez duzu hemetik alde egingo. Orain bai atxilotuko zaitu dala. Aizu, txuko handia zuen tontoaren ari musika desagertu okura. Oso, txerrekin duen ez duzu, Umetxo bat nik argitu dezaken misterioa. Zu nor zara ba. Medium bat naiz. Zer zaren diozu? Medium bat, iragarre bat. Zorin bat. Hori precisamente da, baina hortxe. Zuk, etorkizuna igartzen duzu. Hori ere ez da, baina gutxi gora behera, bai. Eta zuri nork eman dizu hemen ikertzeko baimena? Ara, zer esaten dizudan, zuk zeure lanari. Eta nik norein dut. Gainera, zuen ikerketa, neurketa, eta latetetekin ez duzu askorik lortu. Eta hau nagusi? Eta zuk zer diozu? Nik kartek diotela besterik ez dut esango. Edo bolak ez da? Edo taizarri? Edo eta kafearen ondarrak aurreko batean egunkarian irakurri nuen. Nik kartek diotela besterik ez dut esango. Tira, okitze bat egiratzen. Ederki... Eder. Ara,
oso urrutik etorritako jende arrotzak dauka. Tartean, distantzia handia dago, alde handia, eta onaino ibilgailu batean etorri dira. Kanta honek, gure espezialoko den mundu bat adierazten du. Ederki, musika beste izaki batzuen esku dago. Zertxorak egia. Zertan ari zara? Gure adarrago nahian ara. Irakutsi, non irakurri duzu hori ikerketa metodo zerebra da gero. Benetan ari entzera, Oso benetan bai. eta gu zer egon dezakegu. Ni telepatiaren bidez hitz egin ahal die. Interesgarri, oso interesgarri. Ezea zaitezte, isiltasuna bertu. Nagusi! Daude zili. Iso! Beraiek, hona etorriko direla esan edan. Egin dutena zergatik egin duten argitzera. Estralurtarrako Nik uspegi nahi dut. Toda egin. Begira! Nagusi, begira ezazu! Arrigala da. Gizik, ez mugitu, ez ditu gertatu behar. Telepatiaren bidez hitz egingo zien. Ez da beharrezkoa. Hizkuntza hitz egin dezakegu. Hau, Mark, hau. Hori ondoren desuspetxoak egingo gara. Zer gertatu da musikarekin? Gure esku dago. Zergatik? Gure munduan existitzen ez delako. Lurrean bidaiatzen ari ginela entzun dugu eta asko gustatu zaigu eta musika gurekin nahi dugu. Han ere gustatu dezaten. Baina zergatik handu zen eguten guri lapurra nahi doa. Eta guzen egingo dugu musikarik gabe. Interesgarria baina nola lortuko ote ziren. Oraintzen egingo dugu nagusi. Ez egin beraiek lapurrak dira, baina zeukatzi dut. Eta pentsatu ere, nik horiekin ez dut esan nahi. Mesedez, lazer egon? Ez zaituztegu kaltetu nahi, baina musika gurekin nahi dugu. Gure lanetan ere goza dezaten. Hori beste ikizera, orduan, konponduta dago. Zuek guri musika horretu eta gu zuek dantzatzen eta beste eraketzeko dizuet. Hori ez baiet, horrela, zuek ikasegin dezakezu eta gero zuen planetan irakatzik, eta guk musikarekin jarraituko dugu. Horrela bada ez gaude, oraintxe hasiko gara. Oraintxe.